Egungo larrialdi klimatikoaren arrazoi nagusia energia sortzea, jarduera industriala eta garraioa dira. Ipar globaleko enpresa handiek sustatua. Enpresa horiek berotegi efektuko gasak, plastikoak eta hondakinak isurtzen dituzte. Itsasoak eta ibaiak kutsatuz, eta baso soiltzea eta biodibertsitatearen galera eraginez. Ondorioz, Antartidak Everest izotz baten baliokidea galtzen du urtean. Temperatura globala urtero igotzen da, gradu bat eta erdiko mugara hurbilduz. Ozeanoen maileek, lehorteek eta ekaitzek gora egiten dute. Horren ondorioz, gosea, pobrezia eta joan etorriak areagotu egiten dira hegoaldeko herrietan. Azken 30 urteetan nazioarteko goi bilerak, konferentziak, txostenak eta adierazpenak egin dira ondorio horiek murrizteko. Guztion onura lortzea helburu. Gure planeta zaintzea, inor atzean utzi gabe. Sustatu den ekintza ildoetako bat jasangarritasunerako hezkuntza izan da. Aldi berean, Euskadin hainbat sektorek bultzatu dute jasangarritasunerako hezkuntza. GGK-ek, gazte elkarteek, mugimendu ekologistek, baita administrazioek ere. Ekimen horien helburua ingurumen arazoen jatorriari buruzko informazio ematea eta arazo horietan eragiteko herritarren ahalduntzea sustatzea da. Eusko Jaurlaritzak legeak eta dekretuak aldarrikatu ditu hezkuntza jardueretan, jasangarritasunerako hezkuntza sartzeko. Helburu hauekin. Jasangarritasunerako hezkuntzak aukera ematen digu krisi honen arrazoiak ulertzeko, komunitateetan eta planetan izandako ondorioak aztertzeko, eta irtenbide kolektiboak sustatzeko. Horrela, ingurumen hezkuntza harago, honakoa ikuspegi ekologiko batetik ekosistemen erabileran eta ezaguntzan zentratua, jasangarritasunerako hezkuntzak ikuspegi ekosoziala barneratzen du. Nola? Krisi ekologikoaren erantzule zuzenak identifikatuz. Urratuak izaten ari diren komunitateak ikusaraziz, eta bakoitzaren jarduteko gaitasuna bereiziz. Nola bultza dezakegu jasangarritasunerako hezkuntza gure hezkuntza inguruetan? Lehenik eta behin gure printzipio pedagogikoak definituko ditugu. Inklusioa eta ekitatea, gaitasunak eskuratzea, ikaskuntza sakona eta ongizate emozionala. Bigarrenik, jasangarritasunerako hezkuntza praktikan jartzea erraztuko duten metodoak eta metodologiak definituko ditugu. Metodologia horien oinarriak honako hauek izan ohi dira. Ikasteko teknikak parte hartzaileen aniztasunera egokitzea. Haien autonomia sustatzea. Pertsonen arteko elkarreraginei balio ematea, edo ekintzarako baliabide espezifikoak ematea. Garrantzitsua da hezkuntza prozesuetan laguntzen diren pertsonek testuingurua ezagutzea, eta haren eraldaketan eragiteko tresnak izatea. Azkenik, sareko lana bultzatuko dugu. Izan ere, beste eragile batzuekin lan egiteak helburuak lortzea errazten du. Motivazioa, sormena eta begirada anitzak areagotzen ditu, eta enpatia eta beste batzuekiko loturak indartzen ditu. Horrela, ingurumen justizia bermatuko duen ekoizpen eta kontsumo eredu berri baten alde aldarrikatzeko eta eragiteko gaitasuna izango duen herritartasun kritikoa sustatuko dugu. Aldaketarekin bat egiten duzu?